Zein da zure ametsa? Pues nire ama eta ni joatea Real Sociedad Barrentik ikustera. Anoetara? Bai. Eta zergatik aukeratu duzu ama? Kantzer duelako eta gustatzen zaiolako asko Reala. Momentu zaila pasatzen ari da orduan orain. Bueno. Tratamenduakin dago? Bai. Minbizia duenetik ez da anoetara joan? Ez. Ez? Eta asko gustatzen zaio? Bai. Bai. Zertan nabaritzen duzu hori? Porque beti dagoela partida Realekoa ikusten dut telebistan. Denak ikuste ditu. Ez du bat ere galtzen. Atzo zegoen partida ikusten eta penalti faiatu zuten nahi zion kuartutik. Zure etxean, Real zale amorratuena ama da, zalantzarik gabe? Bai. Zein da bere izena? Ainhoa. Ainhoa. Eta anoetatik bisita hori egin da, uste duzu lagunduko diola pixkat tratamendua azten? Bai. Bai? Dago ongi. Ongi dago. Ondo eramate du. Bai. Zuk animosa ikuste duzu ama. Bai. Bikain. Ainhoaren etxe atarian daude bere zain. Haze ezustekoa hartu behar duen. Bueno, Miren ere deituko diot. Eta ja, geisteko. Miren, ja pres gaude, hemen gaude beitin esperuan. Kezka dugu gaber nola reakzionatuko duen, edo bueno, pentsatzen dugu ilusioa noski, haundi egingo diola, ez dela inoiz atzenduko, eta horrekin gaude. Ainhoa bere aizpa Mirenekin dator. Berak konbentzitu du kalera ateratzeko. Zerbait hartzera doazela uste du. Igo! Sorpresa! Venga, guazen! Balligi. Ay, qué cabronazo. Ay, María. Aitzua. Gaur dugu plan de chicas, nesken plana. Bai, Merezi duzula, Ainhoa. ya era hora que nos juntáramos. Bai. Ay, mi niña Jerry, venga, que nos Xeri. vamos. Hala. Hortxe daude, 5 lagunak. Ederra da adiskidetasunaren indarra. Dori. Pues, zerra marezut. Negarrez hasi naiz, unkitu naiz pila bat. Pozik doaz 5 lagunak. Ainhoak ez dakiena da, hau hasi baino ez dela egin. Orain nik hartu behar dut nesken autobusa. Kaixo, neskak! Gaixo. Zer moduz doa neskarteko plan hau? Agitzongi. Zu Ainhoa, Bai. musu handi bat. Esan diate, ia plan honetara gehituko nintzen ala ez, eta nik baietz esan dut. Animatu da. Animatu naiz. Pentsatu dut, tipo hau egiten dait ezaguna, mirenak Oain zein da plana? Hor dago, ez daki jakin nahi du, baina hor dago. Ez dakiz. Sorpresa. Baina norantzagoa zen hori esan zakezu, Ez dugu deus erran. Ez duzu ezertxo ere esango? batzu hor. Bai. Susmoren bat badaukazu. A ber, ze susmak ez zuen. Bueno, Ni guztu aldera pizka. Ni ez eringo naiz, zuekin. Bai, eta aztu baino lehen. Hautxe eman diate zuretzako. Norena da? Elaiarena. Elaia eskolan ezagutu genuen. Maitagarria da. Eta asko maite zaitu. Irudi batek 1000 hitzek baino gehiago balio omen du. Eta bai, hemen soberan daude hitzak. Ama baten maitasuna puri-purian. Eta orain, Elaiaren txanda da. Aurrera, Elaia! Amatxo harritua dago. Venga, Xeri. Zalduko diogu amari dena, bai? Bai, dagar, harritua dago. Sorpresa mantentzen dugu, baina, begira, sorpresaren parte bat azalduko dizugu. Elaiak ametsen arbolari amets bat eskatu zion. Eta amets horren protagonista, Zuzara. Orain ametsa bete behar dugu. Ondo pasatzeko prest? Bai. Pues errateko oso urduri batu naiz, mina unkitu ere bai, asko. Lagunak hor ikusituztelako, alaba, aizpa, bai, oso polita zen da. Neskak, dena prest? Bai, dena prest. Bai, ez diogu Ainhoari esango zein den ametsa.
baina orain bai, abiatu baino lehen, esango diogu norantzagoazen. Norantzagoaz? Donostiara! Txofer, aurrera! Bagoaz giro ederrean, eta zain daukagu Donostia. Autobusa iritsi da helmugara. Neskak non gaude? Ano, eta? Hemen txedukatu Reale Arena, honek kaloa merezi du. Elaiaren ametsak ekarri gaitu onaino. Zer guztua eguna. Ongi. Bai? Pozik. Emozioz betetako eguna da. Bai. Besarkatu ama, besarkatu ama. Bera ikusten zaio, ikaragarri konten, behartzuen. Hori da, indarra manen dion zerbait nik uste. Venga, gozen barrura. Orain artekoarekin oso pozik nago. Elaiak eskatu ametsa eta guk bete. Hemen gabiltza Reale Arenako txoko desberdinak ezagutzen. Gogoratzen dut, lehenengo aldia, baitaren eskutik, sartu nintzenean, bokata eskuan, bufanda lepoan, ok baten ilusioa, aurpegiko irribarrean. Atera bagoak garaipena gurea da, zatoz gurekin eta galtzazuntza. Bueno, neska, kopa guzti hauek ikusita, joain, Ainoarekin bakarrik gelitu behar dut. Bai? Aio. Gero arte. Agur. Zeiru ditzen zaizu palko presidenzialera dagoa. Bai. Miren bai ondo, Ainoa? Bai, ikain. Zein da zure lekua? Pues, Aitor Zabaletan, ezkerkaldean kornerra hortxe. Noiztik zara, bazkide? Pues, bazkide nintzen bigarren mailan zaudenean, bai. Momenturik zailenean esan zenuen. Hortxe. Orduan txelengo naiz bazkide. Bai, bai. Eta nondik datorkizuk zaletasun hau? Betidanik izan da? Bai, eta ni Nafarroan bizi naiz, mino beti txikitatik, realzalea. Zergatik, ez dakit? Zer ematen dizu zuri futbolak? Realak? Realak, poz asko, egun txarrak ere bai. Mino, bueno, Futbolak hori dauka. Partidutera etorri gabe, zenba denbora? urte bat. Ano, eta ukitxu gabe. Diagnostikoarekin zerikusirik izan zen. Bai. Eta urte honetan, Elaiak esan dizu, asteren batean, partidaren batean esan dizu, noiz joango gara. Bai? Eskotan? Bai. Hor, eserita batera eman dituzuen momentu horiek, nola gogoratzen dituzu? Gu oso politxak. Batez ere lehenbitzeko guna etorri nien elkarrekin. Oso polita, azkenen 14an momentu hori oso polita izan zen. Eta lehenbiziko gola ikusi zulikan, eta ospatu ginulikan, ospatzen den bezala, buelta eman, eta berentzat izan duzen. Horrelako gehiago nahi zituen. Bai. Noiz ikusten duzu berriz ere zure burua hemen Txartzeko. animatzen. Pues ez dakit. Nahiago ez sobera pentsatu. Egunean eguneko. Hori da. A ber, azten naizen pixkat indartzen, eta posible duten etorri. Baten batin, edo, bueno, a ber, ikusiko dugu, a ber. Gogua baitute. Mila, bueno, a ber. Eserlekua berriz ere okupatzeko gogoa daukat. Ikusiko da. Beda dire orain gauzak garrantzitxo momentu honetan. Bai, lehentasunak Bai, dira. hori. Eta bitartean, Real animatzen, etxetik. Bai. Nere bufandakin eta nere kamisetakin. Bai. Eta gaina, kontatu behar dut, analizota bat, Elaia jaio bartzanean, eta ni ospitalan ingresatua, eta ikusi nun partida nire relako bufandakin. Bai. Eta, irabazi ginen, bai. Hospitalitik ere, Bai, animatzen. nire bufandakin. Joan nintzen nire bufandakin, eta ospitaletikan animatzen, bai. Nahi duzu zelaira joan? Bai. Guazan. Handia den hau. Haze polita. Ederra. Erra bai.
Egon da zinen, zelaian? Nozbatxe, bai. Bukatuta zeuenean? Ez, hori ez. Hau lehenengo aldia orduan. Taula ikustia da, zoragarria. Ba, dituzu taupadak, oaintxe? A tope. Izan behar du, hor jokalaria izan, armaia guztiak beti Beteta. zu animatzen. Bai? Ainoa! Zer sentitu behar da, hor, Bai? Bakardadean sentsazioa ematen du. Bai. Pixka bakarrik, ez? Ainoa, baina zu ez zaude bakarrik. Bai. Zu ez zara sekula bakarrik egon. Asko maite zaituen jende asko daukazu. Bai, badakit, bai. Eta haientzat zu zara, txapelduna. Bai. Etxekoak, Bai. baita lagunak ere, hementxe ditugu. Beste behin ere, zu besteko prest. Eski baiet. Lagunak ez zaizkizu falta. Ez, eta lagun oso honak. Bizi poza eman dio, nik uste dut esperientzia honek eta oso sensazio honekin gelditu dela. Eta etxekoak ere ez zaizkizu falta. Venga, Xuri! Guain lotxatuta. Eta egoitzek ere meritu handia dauka, batez ere sorpresa guzti hau prestatzen. Bai. Beste 3 lagun ere etorri dira, guzti hauetaz gain. Mikel Oiarzabal eta Nerea Izagirre, lehenengo ekipoen kapitainak eta Xabi Prieto. Realan enbaixadoria. Eskerrik asko. Zalean. Kaixo, disfrutatu bikotea. Apa. Lau. Kaixo. Kaixo. Zalean. Zaldean, ba. Guztea nola 10 urteko neska batek bere amagan pentsatzen duen amets bat betetzeko, uste oso polita izan duela eta emozioz gainezka, ez? Ai, Laia. Hortu pertso bat. Kamiseta batzu. ya está, Laia. Ez da, cariño. Hirukote, Elaia eta Ainoa realzale amorratuak dira. Aiz, ez esan digute. Tatuaje eta guzti daukala, ez? Behaiek momentu askotan guri animatzen egon dira, real animatzen egon dira beti, eta bueno, guk aldeun einean eta holako gauzak egiten lagundu albaiegu, gu beti dispuesto eta oso pozik gaude. Mil esker, Elaia nametxa errealitate egiten laguntzagatik. Zuei. Ai. Bai? Nik ere esperientzia horrelako bat bizi izan dut familian, eta egia esan, zer berezia da, berari indarrak eman, eta bere bidean aurrera jarraitzea. Oso esperientzia polita guretzat eta noski Ainoarentzat eta Elaiarentzat baita. Oso egun polita, iruditu zait egiten. Ainoan dako batez ere, nik uste gaur gozatu dula. Hemen bai dagoela maitasunaren indarra. Giro ederrean bukatu dugu Elaiaren ametsa. Ainoa jende zoragarri zinguratuta dago, bai horixe. Maite dutenek ilargiraino eta buelta maite dute. Baldintzarik gabe. Elaia eskerrik asko halako amets ederra eskatzeagatik. Mila sensazio, hitzik gabe nago. Zoragarria izan du da. Dena, hasieratik bukaera arte. Zoragarria.